Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula, jainko guzti zalsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoin. Hoi jainko, beti ereko zure hitzak zeruaren aurpegi ederra agertu zuen eta Maria Birjinaren erraietan gure haragi argala hartu zuen. Egizu, egiaren bizdiraz etorri zaigunak, eraman dezala ahalmen osoz bere betera munduaren salbamena, zurekin eta espiritu santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoluaren epistolatik. Senide maiteok, hau da jangoikoagan dugun uste ona. Haren nahiaren araberako zerbait eskatzen badegu, entzuten digula. Eta eskatzen diogun guztia, entzuten digula jakinik, badakigu ere eskatu dioguna iritsi digula. Norbaitek ikusten badu, bere senideak heriotza ez dakarren pekatua egin duela, egin beza otoitz, eta jainkoak bizi emango dio, heriotza ez dakarren pekatua egin duenari, esaten dut. Izan ere, bada heriotza dakarren pekatu bat, ez naiz horrekin ari, otoitz egiteko esatean, zuzentasunik eza guztia pekatu da. Baina badira, heriotzarik ez dakarten pekatuak. Badakigu, jangoikoagatik jaio denak, ez duela pekaturik egiten. Baizik eta jainkoaren semeak zaintzen du, eta gaiztoak ez du ukitzen ere. Badakigu jainkoagandik gerala, eta mundu guztia gaiztoaren menpean dagoela. Badakigu jainkoaren semea etorri dela, eta adimen eman digula, egiazko jainkoa ezagutzeko. Gu, egiazkoarekin gaude, haren seme Jesu Kristori esker. Hau da egiazko jainkoa eta betiko bizia, ene semeok alde sasi jainkoetatik, jaunak esana. Erantzun salmoa, maite du jaunak bere herria. Kanta jaunari, kantu berri, haren gorespena zintzoen batzarrean entzun bebi. Oztu bedi Israel bere egilearengan, alai bitez Siondarrak beren erregearengan. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Joan baitu zutela jakin zuenean, Jesus Galileara baztertu zen. Nazaret utzirik, itsas bazterreko Kafarnauna joan zen bizitzera, Zabulonen eta Neftaliren mugetara. Horrela bete zen Isaias profetak esana, Zabulonen lurraldea, Neftaliren lurraldea, itsasbidea, Jordanez beste aldean, atzerritarren Galilea. Ilunpetan zebilen herriak argi handi bat ikusi zuen, erio itzalpeko lurraldean zeudenei argi bat agertu zitzaien. Orduan hasi zen Jesus hotsegiten eta esaten, bihotz berri zaitezte, hurbildata zeruetako erreinua. Jesus Galilea osoan barrena zebilen, haien sinagogetan erakusten, erreinuko berri ona hotsegiten, eta gaitz eta min guztiak sendatzen herrian. Siria guztian zabaldu zen haren izena, eta gaixoak ekartzen zizkioten, edozein gaitzetik, gaitzek eta oinazek joak, deabrudunak, eror minduak eta perlesidunak, eta sendatu egiten zituen. Eta Galilea, Dekapolis, Jerusalem, Judea eta Transjordaniatik etorritako jendetza handiek jarraitzen zioten. Jaunak esana. Egu berrialdian, batez ere gogoan hartzen dugu, Jesusen jaiotza,
Hoixe da, egu berriari sentidu ematen diona, zentzu ematen diona, Jesus jaio dela, Jesus mundura etorri dela. Festarik importantena dugu, abenduaren 25koa Jesusen jaiotza, edo bezperatik ere ospatzen dena, gabon gabean. Eta bigarren importantena, atzo ospatu giluna, Jesusen edo Jangoikoaren agerkundea, agerpena, epifania, manifestazioa, hoixe da, bigarren importantena, eta tartean famili santua, bestelako zeak eukitzen ditugu. Jesusen zirkuntzizioa, Birjina Jainkoaren ama dela, hoiekena gogoan hartzen ditugu, eta azkenik igande honetan Jesusen bataioa ospatuz bukaera emango diogu egu berrialdiari. Eta izugarrizko saltoa eginez, izugarrizko jauzia burutuz, pentsatu behar dugu, pastoentxe Jesus jaio berritan ikusten degula, eta bere bizi izkutua kasik kolpean bastuko degula. Eta ja, aiatuko gerela bere bataiora. Bere bataioak markatzen ditu bere bizi izkutuaren eta bizi publikoaren arteko muga, esateko modun. Ordu arte Jesus bizitu zen beste edozein bezala. Normalen konsideratzen da, 30 urtez egon duzela Jesus, bere bizi izkutuan, bizi normalean, evangelioetan bakarra agertzen zaigu, bere jaiotzan inguruko zenbait pasarte, eta gero tenpluan galdu zenekoa. Baina besterik ez digu esaten, bataioa aiatu arte. Horregatik, baita ere, egu berri inguru honetan, egu berri aldi honetan, gogoan dugu Jesusen bizi izkutu osoa. Atzokoan ospatu ginen Epifania, jaunaren agerkundea, eta gaurkoan ere gogoan hartzen ditugu urte guzti horiek. Jesusen bizimodua edo bizimodu gehiena oso normala izan duzen. Nahi izan zigun erakutsi zen olako garrantzia dauken normaltasunak, egunerokotasunak, bakoitzak bere lanak egitea, etxeko giroak, horrek zen olako garrantzia dauken. Ez digu eskatzen, akaso bakarren bat ibe, baina gehienetan Jesusek ez digu eskatzen, halako azainak, gauza ikaragarriak, historiako liburutan agertuko direnak egin ditzagula. Baizik eta gure egunerokotasunean elkar maita dezagula, elkarri lagundu dezaiogula, zuzentasunez jokatzen saia gaitezela, giro ona sor dezagula, horrek ikaragarrizko balioa dauke Jangoikoaren aurrean, modu perseverantean egiten delarik. Horrek izugarrizko balioa eta hori da, gainera eskatu behar dioguna Jangoikoari bera, hortara etorri da, ez da etorri guri eskatzera gauza izugarri, harrigarriak egin ditzagula, baizik eta egunerokotasun hortan bizi gaitezela. Gero akaso, pertsona konkretu batzuei eskatzen aldie zerbait berezia, eta historian zehar egondu dira martiriak, edo egondu dira ikaragarrizko evangelizatzaileak, edo gauza benetan seinalatzeko modukoak egin dituztenak. Baina beti hori esan genezake salbuespen bezala. Eta egunerokotasun horri garrantzi handiena emanez. Gaurkoan ere, eta honekin bukatuko dut, Elizak ospatzen du San Raimundo Peñafort. Jurista guztien zaindaria, lege munduan eta aritzen diren guztien zaindaria, eta gogorazten digu santu honek ere eta bere jokabideak ze importantea den justizia, zuzentasuna. Gauzak behar bezala egiten saiatzea, bakoitzari zor zaiona ematen saiatzea, gauzak zentzuz eta zuzentasunez egitea. Jangoikoa justizia maite du, bai justizia distributiboa, baita justizia soziala ere, hau da ez da bakarra bakoitzari bakoitzarena dena errespetatzea, bizik eta baita ere justiziak eduki behar du, pobreen ganatko eta ahulen ganako halako esan genezake babes berezi bat, bestela ez da benetako justizia. Eta San Raimundok gogorazten digu justiziaren garrantzia handi hori, eta eskatzen diogu, saiak guk ere estimatu dezagula, beti zuzentasuna, justizia, Jesusek evangelioan erakutsi digun bezala. Egin ditzagun orain gure eskaria eskatuko dugu gaurko egun honetan,
legeen munduan lan egiten duten guztien alde, beti benetako justizia, egiarengandik, jaungoikoarengandik datorren justizia bila dezaten eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Marikruz Baraibar jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok egin dezagun otoiz, guztiok batean eliza osoaren oparia jaungoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna gure doai hauek, hoien bidez, harreman miragarriak ditugu zurekin. Egizu zuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zuzeu hartzeko grazia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jaungoikoal guztigun beti ereko horri. Kristoan dagoen gure salbamenaren misterioa gaur agertu dezu, herrialde guztiei argi egiteko, zure semea gure izate hilkorrean agerturik, berriztatu egin gaituzu, haren jainkozko argi ikezkorraz. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu zerabain jauna eta santutasun guztiaren zurri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauen zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak eman ezaditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan.
eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna pizteko itxaropenean joan dira gure senideak, bereziki Marikruz, Baraibar eta Sara Erlinda, eta hildako guztiak ere argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerena, santu izan begi zure izena, etor begi zure errenua, egin begi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emain gaur egunotako horria, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei markatzen egun ezkero, eta ez gure tabulean, baina atera gaitza zuetzetik. Atera gaitza zu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea uzten dizuet, nere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea. Jangoikoaren bildotsa, Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriotsuak jaunaren maitaretuak.
egin dezagun otoitz. Jainko al guztiduna, egizu misterio santu hauen indarrez, izan dadila gure bizitza gero eta kristagoagoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak zoazte jaunaren bakean. Bierra izango da atxaldeko lauretan. Bierra atxaldeko lauretan.